Ikastetxe guztietan plan pilo bat ditugu. Planak, proiektuak, bai, hor jarri dizkizuet, ez? Elkarbizitza plana, elkarbizitza behatokia, hezkuntza proiektua, hezkidetza plana. Dokumentoz beteta gaude, bai? Eta gauzak idazten ditugu. Eta normalean apaletan uzten ditugu, eta gaur egun ja disko gogorrean, bai? Heziberri daukagu, eta eskubide eta betebeharren dekretoa. Eta momentu honetan bizikasi ekimena martxan jarri da. Baina aparte, egunerokotasunean proiektu asko daude martxan, bai? Golden Bost, IKKI, ikaskomunitateak, ikaskuntza eta zerbitzu solidario. Bueno, hor jarri ditut batzuk, eta beste asko martxan izango dituzute, agian nik ezagutzen ez ditudanak, edo astu egin zaizkidanak. Guzti horietan, eguneroko horietan, txertatu egin behar dugu berdintasuneko ikuspegia. Bestela ez dugu lortuko. Eskolako kulturan txertatu egin behar dugu. Zeren eta bestela zuek ikastetxean egongo estaretenean, edo ja adin bat aukagunok jubilatuko garenean, akabo. Edo txertatzen dugu ikuspegi hau, edo ez dugu lortuko. Hori da gure erronka. Hori da benetan ikuspegi proaktiboa. Bestela ez dugu lortuko. Niretzako, Elenak esan duen bezala, egongo da un antes y un después martxoak 8 aurtengoa, lehenago eta ondorengoa. Baina ikastetxeen erronka, benetako erronka da, txertatzea ikuspegia egiten dugun guztietan. Bestela ez dugu lortuko. Hau benetan gertatzen, gelditzen bada, betetzen dugun dokumento batean, ez dugu lortuko. Eta elkarbizitza, benetako elkarbizitza positiboa sustatu nahi badugu, hezkidetza hor txertatua egon behar du. Bestela ez da elkarbizitza lortuko. Ez da lortuko.